Azken egunean, Nafarroan bi hildako koronabirusagatik eta PCR frogetan 5 positibo atzeman dituzte. Abiadura handiko trenaren aurrekontua premiazko alorretara bideratzea eskatu dute hainbat eragilek. Nafarroko gobernuak bat egin du koronabirusaren ondorioz hildako personen oroimenez, ministroen kontseiluak gaur onartu duen 10 eguneko dolu ofizialarekin. Udalak gertuko merkataritzak hiria egiteko duen bere biziko garrantzia bultzatzen du erosketa seguruak bermatuz. Merkataritza elkartekin batera udalak kanpaina bat abiatu du, kalez kale ibili erakusleiotara hurbildu eta dendetan sar gaitezen. Lehen hezkuntzako lehenbiziko eta 5. mailetako ikasleak haien eskoletako antzerki lantegietara joan ahal izanen dira, adierazpen hizkuntza berriak zein sormenerako gaitasuna eta jarrerak sustatze aldera. Palacio de Arostegia enpresak Baztango alkate goia Garbin Elizegi eta egungo alkatea Joseba Otondoren kontra jarritako auzia artxibatu du epaileak. Espainiar estatuko landa turismoko hiriburu izateko 10 hautagaien artean dago Leitza. Txalapartaren antzara eguna eleberria 3 hizkuntzatara itzuli dute. Azken 24 ordutan Nafarroan 2 pertsona hil dira koronabirusa jota. Hartara orain 512 dira erregistratutako hildakoak. Gainerakoan epidemia hasi zenetik 9.019 dira osasunbideak baieztatu dituen positiboak, hoietatik 5.225 PCR frogen bitartez eta 3.784 antigorputzen testaren bitartez. Positibo aktiboei dagokionez, hau da kutsatuak, sendatuak eta hildakoak, 3.458 dira orain ofizialki zenbatutakoak, aurrekoa baino 72 gutxigo. Eritasuna gainditu dutenei dagokionez, 5.059 hartu dute alta epidemiologikoa, horietatik 131 izan dira azkeneko ordutan. Orain ardura manifestua sinatu dute hainbat eragile, sindikatu eta norbanakok. Egungo egoeraren aurrean, administrazioen gastuetan lehentasun sozialak ezar daitezen eskatzeko. Abiadura handiko trenaren diru partidak osasun eta zerbitzu publikoak indartzeko erabil ditzatela aldarrikatu dute. Elkartaratze jendetxoa egin da Nafarroko ospitalgunaren aurrean bertan ziren besteak beste osasun langile zenbait. Adierazi dute erabateko bakardadean hil direla milaka senide, gure osasun langileak jo eta zu ibili dira lan baldintza kaskarretan adierazi dute. Egoera horri helduta eta jendarteak berak adierazitako ardura eta erantzunkizunari jarraiki, erakundei egoerak eskatzen duen mailan egoteko eskatu diete. Osasun krisialdiak zerbitzu publiko indarzuen beharra agerian utzi du eta hoiek indartzea izanen da etorkizuneko gakoan. Zentzu horretan, ardura eskatu dioten Nafarroko gobernuari eta inbertsio sozialak lehentasuna izan daitezela ekonomiaren berreraikitze planean. Manifestuaren sinatzaileak argi dute, abiadura handiko trenaren lanak bertan bera geratu behar dira premiazko alorretara aurrekontua iritz dadin. Adibidea jarri dituzte aldarrikapena argudiatzeko. Nafarroko ospitalguneko laborategi bateraturako eraikina, abiadura handiko trenaren 656 metroko aurrekontua suposatuko luke edota Iruña eta Gasteiz, abiadura handiko trenarekin lotzeko diruarekin 32 ospital eraiki ahalko ziren. Manifesto sinatu dutenen artean daude ELA, LAB, SK eta CGT sindikatuak eta Ernai, Bilgune feminista, ekologistak martxan, Nafarroko abiadura handiko trenaren aurkako koordinakundea eta Fridays for Future Iruña gizarte eragileak besteak beste. Nafarroko gobernuak bat egin du koronabirusaren ondorioz hildako personen oroimenez ministroen kontseiluak onartu duen 10 eguneko dolu ofizialarekin. Hala, Espainiako gobernuak dolu aldi hau adostu du maiatzaren 27ko gaueko 12tatik ekainaren 6ko 12ak arte. Ildo horretan, Nafarroko lehendakari Maria Txibitek eta Foru Exekutiboko gainerako kideek minutu bateko isilunea egingo dute Nafarroko jauregiaren atearen aurrean Iruñako Carlos III etorbidean 12tan egingo duten konzentrazioan.
Pandemiaren ondorioz hildakoen oroimenez egingo den ekitaldi orokorra izango da eta herrialde osora zabalduko da. 10 eguneko dolu aldia egiteko gonbidapenaren barruan sartzen dira, halaber, denboraldi horretan zehar egingo diren gizarte, kultura eta kirol arloko ekitaldi guztiak eta lehen aldiz egiten diren ekitaldiak ere bai. Dolu ofiziala amaitu eta gero ere. Azken finean, Nafarroa osoari dei egin nahi zaio elkartuta egoteko eta une solemne lasaia eta zintzoa eskaintzeko COVID dela eta hildako persona guztien oroitzapena eta haiekiko errespetua oroimenean betiko gordetzearekin batera. 10 eguneko dolu ofizialeko denboraldian zehar eraikin publikoen kanpoan jarrita dauden bandera ofizialak haga erdian jarriko dira. Barruko geletan kokatutakoek berriz mastaren erremeteari lotutako krespoi beltzarekin markatuko dute dolua. Iruñeko udalak eta merkataritza elkartek dastatu berriz ere tokiko produktuak kanpaina abiarazi dute herritarrei kalez kale ibili eta establezimenduetara sartzeko deia. Modu horretan hiriago egiten laguntzeko. Oso beharrezkoa baita 2 hilabetez konfinatuta eta mugitzeko murrizketekin egon ondoren. Merkatarietako bakoitzak ezarritako segurtasun eta prebentzio neurriek erosketa segurua bermatzen dituzte Iruñan. Familia zein lagunekin pintxoak edo zerbait hartzera ateratzen garen moduan, merkatariek haien produktuak dastatzeko gonbita egiten digute aurten, eta oso bisuala den kanpaina batekin egiten dute, non muntaia bitxiekin pintxo tradizionalak irudikatzen bai dituzte. Koloreak eta forma kombinatuta, Iruñeko dendetan aurki ditzakegun eskularru, maleta, txaketa, ezpainmargo, hostailu zein dekoratzeko elementuak une batez eraldatzen dituzte. Iruña deseskalatzearen 2. fasean sartu ondoren, merkatariek jendearendako zabal ditzakete dendak berriz ere ohiko edukiaren 40%ra mugatuta, eta lokalak prestatu dituzte erosketa seguruak egin ahal izateko, beharrezko segurtasun zein prebentzio neurriak ezarrita. Gel desinfektatzaile hidroalkoholikoak dute eta maskarak derrigorrez erabili behar direla gogoratzen dute. Segurtasun zein prebentzio neurriak zorrozki betetzearen xedea da, bezeroak erosketak egin bitartean erlaxatuta egotea eta denbora hori disfrutatu ahal izatea. Erosketak atseginagoak gerta dakizkien udalak eta merkatariek mezu hori islatu nahi izan dute. Kanpainan denek partekatzen duten idei batekin izan ere, zu ikusteko irrikitan daude. Hiriago egiten duen merkataritza, dastatu berriz ere tokiko produktua ekimenak hiriago programaren helburuak berea egin ditu aurten. Programa hori 2004az geroztik urtero egin izan da eta sasoi honetan ohiko hitzordu bilakatu da. Egungo egoerak Iruñeko auzo eta kaletan jarduerak egitea ezinezko egiten du horregatik. Hiriago egiteko dendek eginen duten ekarpena oraingoan erakusleio eta produktuen bidez irudikatuko da. Hiriago kanpaina Iruñeko udalak antolatzen du tokiko hauetako merkatarien elkartekin batera, Alde Zaharra, Zabalgunea, Martin Azpilkuetako merkataritza eremua, Donibane, Ermitagaina eta Mendebaldea, Iturrama, Sanduzelai, Arrotxapea, Txantrea eta Mendillorri. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak antzerki lantegiak haur eta lehen hezkuntzako Iruñeko ikastetxe publiko eta itunduetan udal programa antolatu eta garatzeko kontratazioa onetsi du. Kontratua urteko 98.400 euroko aurrekontuarekin lizitatuko da eta 4 aldiz luzatzen ahalko da. Irailaren 1 ezarri dute hasiera datatzat, baina hezkuntza jarduera noiz berrabiatu eta horren menpe egonen da, egun etenda dago koronabirusa dela eta bai eta administrazio publikoek egoerari aurre egiteko hartzen dituzten neurrien menpe ere. Programa honen oinarriak jolas dramatikoa eta dramatizazioa daude. Horiek ulertuta haur guztien sormen adierazpen librea ahalbideratzera zuzendutako kontzeptu gisa, eta xede harturik hezkuntza baliabideak ematea zenbait adierazpide integratzen dituen esperientzia baterako. Giza baliabideak zein baliabide materialak garapen individual eta kolektiboaren zerbitzura jartzean datza garrantzia emanez, prozesuaren hezkuntza kalitateari eta ez amaierako emaitzari,
nola eta antzerki programazioa hezkuntza kurrikulunarekin bateratuz. Amaitzear dagoen ikasturte honetan 1978 ikaslek parte hartu zuten programan, 89 taldetan banaturik. Talde horietako 76 lehen hezkuntzako lehenbiziko mailakoak ziren eta 33 lehen hezkuntzako 5. mailakoak. Antzerkiaren hezkuntza dimentsioa lagungarria da hezkuntzan garrantzizkoak diren zenbait gaitasun eta helburu lortzeko. Esate baterako, gorputzaren, ezagutzaren eta emozioen garapenerako. Eta balio zein portaerekin batera doan elkarregin sozialerako. Halaber, baliabide dramatikoak erabiltzea ikasteko jarduera osagarri eta lagungarria da zeharka. Palazio Daroztegiako azken berria da Garbin Elizegi Narbarte eta Joseba Otondo Bikondoa, aurreko eta oraingo alkaten kontra Palazio Daroztegi enpresak jarritako salaketak behin-behinean largestea erabaki duela epaileak auzia artxibatuz. Enpresak prebarikazioagatik salatu zituen Elizegi eta Otondo, baina epaileak ez du prebarikazioa justifikatuko lukeen deus ikusi horregatik artxibatu du auzia. Baztango EH Bilduren iritziz, bereziki salagarria da Palazio Daroztegia enpresak proiektuaren kontra agertu diren herritar eta hautetxien aurka abiatu duen eraso judiziala. Denbora tarte laburrean hainbertze herritar eta hautetxik enpresaren salaketak jaso zituzten. Enpresaren helburu garbia izan da, proiektuaren aldeko argumenturik gabe eta Baztango herritarren aintzinean eztabaida demokratikoa galdurik proiektuaren kontrako ahotsak isildu nahi izan ditu, baina ezin izan dute eta ezinen dute adierazten du EH Bilduk. Proiektu hau hasieratik zerbait izan bada, antidemokratikoa izan dela uste du EH Bilduk. Baztandarrei eta lekaroztarrei erabakitzeko aukerarik eman gabe egin nahi izan dute. Baztango erakunden gainetik pasatu dira udalaren eta batzar nagusiaren ahalmenen gainetik. Udalez gaindiko den plan sektorial gisa tramitatuz proiektua. Hautetxien kontra egin dute eta herritarren kontra ere bai aurkako ahotsak isilarazteko bidean. Herri lurrak bereganatu dituzte eta partikularren nekazaritzako lur on eta emankorrak ere bai. Baztango EH Bilduk berriz ere oroitarazti duenez, Palazio Daroztegiako pelotazo urbanistikoa da. 40 hektarea lur ez urbanizagarri eskuratu eta hoiek denak birkalifikatu eraiki alizateko. Lekaroz ondoan 700 personako bertze herria, Baztango 16. herria. Jauntxo batzuk hala nahi izan dutelako herritarren erranaren gainetik. Lekarozen eta Baztanen egin diren herri galdeketetan herritarrak proiektuaren kontra agertu dira, baina herritarren errana errespetatu beharrean gogor jo dute dio EH Bilduk prentsagoarrean. Ausarki duten dirua baliatuz hainbertze jende auzitegitarat eramateko. Beraiek ohituratuak dauden sosketetarako deus ez dena, baina herritar arruntendako kostuen ekonomiko handia duena. Bertzalde hainbat auzitan proiektu honek araudia betetzen ez duela ikusi bada ere, enpresak proiektuarekin aintzina egiteko helburuarekin segitzen duela ohartarazi beharrean dago EH Bildu. Nafarroko gobernuak udalez gaindiko den plan sektoriala onartu zuen. Ondotik, birzatik eta plana etorri zen eta jarraian urbanizazio proiektua. Urbanizazio lanen adjudikazioa baliogabetu du kontratu publikoen epaimahaiak eta hotelaren proiektuaren kontra Príncipe de Vianak txostena egin du. Lanen lizentzia baliogabetu duena, halere aintzinat segitu nahi dute. 20 urte inguru pasa dira afera honekin, herritarrei ez etxitzeko erran nahi die EH Bilduko prentsagoarrean. Denen artean landa eremuak biziaraziko ditugu eta horretarako lehen lana Aroztegia geldiaraztea da, horretan segituko dugu epaiketa eta salaketen gainetik. Landa turismoko hiriburu izateko 4. lehiaketan bozkatzeko epea ireki du maiatzaren 26tik ekainaren 28ra webikoitza-eskapadarural.com webguneak. Hautagai diren Espainiar estatuko 10 herriren artean aurkitzen da leitza. 2017an Sigüentza aukeratu zuten, 2018an Ainsa, Sobrave eta 2019an Santillana de Mar. 2020ko edizioan finalista diren 10 herriak hauek dira: Leitza, Nafarrokoa,
Rascafria, Madrilekoa, Santo Domingo de Silos, Gaztela Leonekoa, Colombres, Asturias, Guadalupe, Extremadura, Cazalla de la Sierra, Andalucía, Aina, Gaztela Mancha, Potes, Cantabrian, El Rasillo de Cameros, Errioxan, eta Artenara Las Palmasen. Santi Bruarren hilketaren 35. urteurrenarekin batera Txalaparta argitaletxeak Adur Larrea eta Arkaizkanoren Antzara eguna eleberri grafikoa argitaratu zuen azaroan. Lehen edizioura aste gutxi batzutan agortu zen eta orain bigarrena eraman dute liburu dendetara. Gainera lanak beste hizkuntza batzuetara egin du jauzi, katalanera. Pol lehen argitaletxeak argitaratuta, Galiziera, Demok argitaratuta eta Gaztelaniara, Txalaparta berak argitaratuta. Eleberrian Adur Larrea marrazkilariak eta Arkaizkano idazleak Santi Bruarren intimitatean oinarritutako fikzioa lantzen dute, haren profil publikoa eta bizitza pribatua uztartuz, 1980ko hamarkadako testu inguruan. 1984ko azaroaren 20an, Santi Bruar tiro hil zuten bere pediatria konsultan. Julian San Cristobal Espainiako estatuko segurtasun idazkariak agindua eta dirua eman zion Rafael Masa poliziari, eta horrek Luis Morcillori eta Rafael Sánchez Okainari ordaindu zien hilketagatik. Bruarren heriotzak zirrara handia eragin zuen Euskal Herrian, hasi alderdiko lehendakariak, EHBko Mahai Nazionaleko kidea, Bilboko alkate ordea, parlamentaria, mediku pediatra. Bere karisma eta konpromisogatik Euskal Herriko hainbat famili politikotan itzal handia izan zuen Bruarrek. Hoiekin batera politikari lekeitiarraren beste ezaugarri ez ezagunago batzuk ere jaso ditu komiki honek. Adiskide eta mediku hurbila, txantxazalea, irakurlea amorratua eta euskaltzale petoa ere izan baitzen. Horrela, Adur Larreak eta Arkaizkanok fikzioaren bidez lortu dute Santi Bruarren bizitzaren eta heriotzaren ariak biltzea, ekinbide publiko eta bizitza pribatua jostea, iragana eta oraina lotzea, garai baten kontaketa bizia marrazteko.